Euskara da oztopo euskaldun guztientzat. Basko guztientzat. Basko hitzaren errebindikazioa egiten du. Baskoak dira euskal hiritarrak hemen gabiltza euskaldun guztientzat izen bat. Baskoak, Baskonia izan da Baskoak. Euskaldunek ez badute euskaldun izan nahi, eta Baskoek ez badute euskaldun izan nahi, zer egin behar duzu. Ez da izango. Ez badute nahi, ni zertarako adarrak buskatu behar ditu. Da nahi izate hori ez da esatea, ni horren kontra nahu. Ez, nik han ikusten dugun mendi tontor hortan ena izan dugu. Ni ez da mendi hartan ez dudala, egon nahi. Bai, nahiko nuke, baina Espanua enago. Katalunia kulturalki independiente da. Da Euskal Herria kulturalki arrotza da. Katalana ez dago arriskuan. Da ez da egongo. Baina zeratik, Katalan eta Espainola lehen guzu propioak dielako. Eta oso erraza delako Katalana ikastea. Eta Katalana alde horretatik konpaktatzea, haientzat, askoz errazago izan zaie, hemengo Euskara konpaktatzea baino. Batuaren defendatzaile sutsua zaitugu nola ez, nola ez. Baina zu zeu, bazabiltza, momentu honetan, esate duzu moduan, Euskara Batuaren bigarren jaiotza baten alde. Eta ikustea besterik ez dago, ze gertatzen den, gazte jendartean adibidez, Euskara Batuak ez diela balio, erregistro informal deitzen ditugun horiek erabiltzerakoan. Beraz, hor badaukagu, arazo, potolo esan behar bat, zuzerorrek oso ondo diagnostikatu izan duzuna, eta horregatik ere ari jasotzen batzutan, kontrakotasun bat, edo, ez? Alegia, ze gertatu da? Nun sartu gara? Galdu ditugu 30 urte, edo zertan okertu ginen, edo galderak. Beharra da galtzen ari gara. Lehen esaten zen frankismoan ezin zela eta jazarrita eta azpian degia da, hemen zegoela eta euskara egiten ez dutela usten. Orain ez du inork debekatzen euskaraz egiterik, edo euskalkien edo batuan. Baina ez da aurreratzen. Toki batzutan aurreratu da, baina globalki ez da aurreratzen. Orduan hori zer da? Hori borondate kontua izango da, baina borondaterik ez eukitzea zer da? Ez du nahi ni horren kontra nahu? Ez, ni enaiz gimnasta bat, ni nago gimnasian aurka, baina ez dute gimnasiari garatuko. Eta zu erderaz, ondo hitz egiten duen bat entzuten ari bazara, 5 minutuan esapideak bota dizkizu 30. Hoxe. Erdaraz, erabiltzen ditugun makulu horiek nola egingo ditugu erabilgarri ordako hau, hizkuntza bizi baten problema handia. Hori, nik neure Euskara Batuaren bigarren jaiotzan ere aitortzen dut, hori problema handia da. Horretarako, hiztun asko behar da, hiztun horiek elkar komunikatu behar dute, ondarrutarrak, oinatiarrak eta maulekoak ere komunikazioa behar dute, eta sortzen dutena pasa egin behar da. Nola pasatzen da? Hori antolakuntza bat dago, eta antolakuntza horren barruan bolondate bat egon behar du. Bueno, Sarazolak egin zuen alako aitortza moduko bat. Esan, okertu egin duela 30 urte. Euskaltzain indian zuzentasunaren alde egin, zerabilgarritasunaren alde egin beharrean. Gogoratuko duzu, hori egun Sarazolak esan zueneko hartan, ez? Baina orain digor gaude, orain arazo entzuten duena zer ulertzen du, problema. Arazo ez da sekula problema izan. Arazo izan da, hemen esan da beti, orain ere bai, umeak arazoa ematen du. Umeak zeregin alako lan, ez da problema, arazoa ematen du. Ganaduak arazoa ematen du. Egun guztian egon behar duzu bere gainean, umearen gainean. Ze problema ematen. Problema hitza erabiliko zenuke. Ni bai, baina gaur egun arazo sartu da horra, eta ondo. Baina hori dira, 100 eta 1000 hitz, gutxienez 15 edo 20.000. Alegia, badira 15 edo 20.000 hitz, Falta ditugunak, albo erdaretan existitzen direnak, eta hartu beharko genituzkenak. Badaudenak. Hitz bat esan behar duan, neure kriterioen arabera esan du. Nire irizpide eta kriterio gauza diferentea dira. Kriterio esateko irizpide asmatu dugu, eta alde horretatik 1000 hitz horietan, adostasun bat iritsi gaina, pausu handi bat izateke. Baina, hitz erdalduntzat jotzen dira. Orduan, marra hemen jarriko bagenu, batzuentzat erdalduntzat jotzen diren hitz horiek integratzea gure Euskaran, litzateke Euskara zapuztea, zikintzea dena delakoa. Beste batzuk ordea, esate duzue, hitz horiek integratu ezean, sortzen ari garen Euskara hau ez da funtzionala. Eta besteak beste, gaztek utziko diote hitz egiten. Ez bakarrik ez da funtzionala. Niretzat hitz horiek dira
altxor ondare komun bateko hitzak. Bai. Da, gu altxor ondare komun horren barrukoa gara. Hemen ez gaudegu, gure ondarea da hori. Kriterioa gure ondarea da. Efizientzia gure ondarea da. Eta orduan, hoien ordainez ekarri ditugunak orduan, eragin, analizatzen duzu eta eraginen esanai askotatik, efikazia, efizientzia eta efektibitatea urrun daude. Eraman dugu eragin guzti hori ara, eta orain eraginkor da, efikaza edo efektiboa edo efiziente izateko, da beste guzti hori galdu dugu. Baina benetan oso gauza grabea da, irutze zait esaten gari garena. Ze horrek erakutsiko lukeelako, benetan, 30 urte gutxienez galdu ditugula, lehen garai baten esaten zuen moduan, garbizaletasunaren, garbizalekeriaren izenean, edo ez alda horregatik gertatzen gure gazteek ez dutela euskeraz egiten neurri batean. Eraginkortasuna esan behar dutelako, efizientzia edo influentzia esan behar. Esan ere zintata gaina, ez da esan behar da, nik ez du sekula idatziko eraginkortasun. Bueno? Ez dut idatziko. Horren, galdetzen diogunean gure burua, gazte hau ezatik ez dut hitz egiten. Irakatsi bazaie, euskaraz eta gaina batzuk, familia euskaldunetan eziak baldin badira ere. Besteak beste horregatik, hor dugu bekatua edo ze gertatu da? Bekatuetako bat. Bekatuetako bat, bai, baina bekatu ez harina, dirudienez. Bai, handia. Dori, iztegietan egon behar luke. Dori buruz, kriterio orokor, nik ez dut esango eguneko unean, baina eguneko 90an, honezkero, bide zuzenean egon beharko genuke. Baina, ez da jarri nahi. Baina esaten dugunean, itzultzaile ofizialak pipertu egiten dira, eta azten dira esan ez, Xabier Amuriza autodidakta da. Olako gauzak nik irakurri ditut. Autodidakta da. Nire horrek grazia handia egiten dit, baina Xabier Amuriza idazle bat da, da hizkuntza idazle egiten dute. Zuk espaldin badaukazu autoridaderik hizkuntza kontuetan. Bai, nik ere badakit, ez da linguista. Eta zer, linguista jartzait ez da, nik egiten dizut, eta argumentuak eta jendearen aurrean, eta ez da linguista eta zer, enaiz ingeniaria ere. Baina badakit ingeniaritzako eta zientziako terminologian badakit behar den lekura joaten. Zerbait egin beharko da, orduan. Zure iritzikoak zaretenok, gaina euskaltzain ere bazaitugu. Bai, euskaltzain egin beharko duzue kup detat bat, edo egin beharko duzue zerbait. Nik egin dezaketana da, neure kriterioen arabera idatzi. Nik idazten duanean, kriterio horien arabera idazten dut. Idazten duzu dinosauroak horizontean, ezen ez hortzimugan. Ez, hortzimuga niretzat existitzen da, baina horizontea beste gauza bat da. Eta zeatik ez ditugu erabili izan. Arrazoi ideologikoengatik, hori euskara espainoltzea zelako. Ikus dezatela ingeleseko hiztegia ikus ditzatela, eta frantziakoak, eta italiakoak, eta portugalekoak, eta katalanak. Ikusi, haizu, nun gaude. Da zer daukago inguruan. Hori ez da guk ikasi dugun kultura europarra, hori ez da horrez gara eziak eta zientzia ondare bat hortik ez da joan. Da terminologia hori egina ez dago. Zeren terminologia berria egiten hasiko gara gu utzetik hizkuntza agoniko bat izanik. Hortan ari gara azken 30 urtean. Hizkuntza agonikoa izaki. Balperrik ari gara.